Goierriko hitza eta Goierri. Etxoine ala eskini, eindako eskini lehenengo. Epaile lanetan, Jon Etxeberria, Bidatz Sasiain eta Marian Bidegain aritu dira. Hirugarren postua, segurako Beñat Elortzak irabazi du. Uste ditula honek, erlauntzak Lazkaoko Igor Altuna. Eta saria emango dio Endika Igartzabal Gabriako alkateak. Xavier Arratibilek eramango do. Eta saria emango dio Erbieko batzordeko Jonander Larrañaga.